Kaixo egunon, Arantza Lezabal naiz, bale? Eta orain egingo duguna izango da pixka bat hitz egitea dislexiari buruz. Jungo naiz, sartu behar dut oso azkar hitz egin behar detela, bale? Segurazki egongo direla gauza asko agian igual gero etxean izten zarenean zer da hori, zer da bestea, emaila, telefono, ordezu, edozein gauzarako, naiz eta pentsatu, hau tontakeria bada, nolakoa galdetuko dut tontakeria hau, ez, berdindula, edozein gauza, edozein zalantza, edozein, bale, mesedez esan, bai? Bale. Bueno, azteko, bale? Pizka bat, 30 segundutan, ez daukagu ezta minutu bat, 30 segundutan pentsatu galdera horiek zer ezagutzen dezue horri buruz. Bale? Hau da, zer da dislexia, zein da prevalentzia, zein ezaugarriekin harremantzen dut ze adinetan da identifikagarria, ze zailtasun aurkitzen dituzte, ze laguntza behar izaten dituzeu, zer ikasi nahi dut hitzaldi honetan, ez dakite akople asko dagoela edo ez, edo altuago daukat igual mikrofonoa, edo igual hemendikan hobeto entzuten da, edo. Bai, ni behar dut mugitzea, bale, dislexikoa ez, baina TDAH bai. Orduan, bale, horregatik mugitu behar dut, pixka bat, bale, orduan. Bai? Bueno, pixka bat buruan, bale, zerekin lotzen dugu, zerekin aurkitu dugu gure bizitzan zehar dislexikoren bat, bai edo ez, izan dugu dislexikoren bat, bai edo ez, gure dislexia daukan pertsona bat, gure ibilbidean, bai, gure ibilbidean zehar, bale? Bakarri datu bat emango izuet, prevalentzia, 7, 10%. Horrek esan nahi du, bai edo bai gela bakoitzean izango izue, bat gutxienez, eta zure gelan ez baldin bada, gondokoan bi egongo direla. Bale? Orduan, kontuan hartzeko. Bai, zer gertatzen zaizue gainera? Askok iritziko zaizue diagnostikori gabe. Eta bere bizitza osoan pentsatzen, ez dutela ezertarako balio. Eta oso, mezu negatiboak jaso dituztela bere buruari. Bale? Orduan, hori, agian igual behar dezue lehenengo 3 hilabete, pixka bat ezagutzeko, ikasle horiek, jakiteko, zeintzu dira, bere beharrak, bere zailtasunak laster jakingo ezue. Gainera informe edo zeozer informea dutenak, zeozer informea izango dutela, ondo, baina ez dutenak, laster ikusiko ezue, kostatzen zaiela, lehenengo 3 hilabetetan, normalean, baina, ni bai gomendatzen dizuet baita denbora hori inbertitzea jakiteko zeintzu dira bere indarguneak. Inork ez dula kontuan hartu orain arte. Orduan bere indarguneak zeintzu dira, zertan dira onak, zeintzu dira bere gaitasunak, eta entzutea ere zuen partetikan. Bale? Eta horrek ja, como un tiro. Bale? Eta errezago izango da baita zuentzat, bere indarguneak ezagututa, bere gaitasunak ezagututa, egokitzapenak asko zerrezagoak dira. Eta zuei baita ematen dizue pistak jakiteko nola ikasten duen hobeto. Bai? Eta zer da behar duna. Bale? Hemendikan pasa dutela askok. Iritzi arte diagnostiko batera, eta inkluso naiz eta pasa, inoiz ez dute lortu diagnostiko bat. Bai? Eta izan direla, desgaitasun intelektuala edo fisikoa izan dutena, kontuz, batzuei guiz bat pasazagiela, eta orduan guiz horretan eman dutela bi atal, velocidad de procesamiento eta lanerako memoria bajoak eman dituztela, eta orduan zer gertatzen da gero emaitza orokorrarekin. Emaitza orokorra da, bajuagoa, jazta, etiketa. Kognitibo aldetik ez da iristen. Kognitibo aldetik mugadagola. Eta gainera, hori lotuta bere ama hizkuntza ez da euskera, jazta, etiketa. Eta igual ez da hori. Igual da, irakurketa eta idazketan zailtasunak izan ditula. Bale? Motivazio edo arreta eza. TDAH, TDA, hortan. Bai? Agian egal arreta ez, ezken nahi dunean ze ondo mantentzen duen arreta. Eta nahi dunean ze ondo egiten dula. Eta hor ikusten dela oso ondo lanbide heziketan, praktikoagoak diren edo praktikak egiten diren gauzak ikasgaietan, edo materian,
primeran oso ondo egiten dituzte, baina direnak teoriakoak direnak edo ikasi behar da pixka bat, edo zerbait idatzi behar dela, edo garatu behar dela, edo orduan ja hori etzaiola gustatzen hainbeste. Bale? Ez da heldutasunarekin gainditzen den atzerapena, oraindik oso umea dela, oraindik nera bezaroa dira, orduan kontuz, bai? Heldutasun falta eta arazo emozionalen ondorioa. Ez askotan arazo emozionala daude, ez diagnostikatzeko, edo ez ulertzeagatik guzti hori gertatzen dena, frustrazioa, antzietatea, haserrea. Bakarrik, sentitzeko, askotan gertatzen zaiguna, fizikoa ulertzea ze ondo ulertzen dan. Aulki gurpilduna juten dana, ze ondo ulertzen dugula ezin dula egin zoinketa edo ezin diogu eskatu eskalerak igotzeko edo jaisteko. Ze ondo ulertzen dugu itzua dena edo ez dula ondo ikusten beharko dula egokitzapen batzuk. Edo gorra dena, edo paralisi zerebrala, edo TEA, edo Asperger, edo, bai? Horiek ze ondo ulertzen da fizikoa dana eta ikusten dana eta gizarteak, nola empatizatzen dugun, ze ondo empatizatzen dugun haiekin. Bai? Oso ondo empatizatzen da ikusten dalako. Hemen barruan gertatzen dena? Ezin da, kaletik ezin zara jun eta esan, hori dislexia daukala, bestea TDAH daukala, bestea ez. Ez da gauza bat ikusten dena. Eta orduan da kostatzen zaiguna. Ulertzea gertatzen da garun horretan. Ulertzea nola funtzionatzen duen garun horrek. Bale? Minutu batean baldin badukazue irakurtzeko testu hauek, gai izango zarete irakurtzen dezuen bezala, abiadura berdinarekin, ulertuko dezue uneko euna, gai izango zarela bueltatzeko informazioa, behin irakurrita eta gero? Ez ezta? Orain kalkulatu. Egunero, 6 ordu. Astero, hilabetero, 16 urtez. Bai? Orduan, kapazitatea dutela erortzeko eta berriro igotzeko? Bai. Kapazitatea dutela berriro jarraitzeko, naiz eta jasotzeko ezin dutela, edo hobetu behar dutela, edo, bai. Orduan, kontuan hartu behar dela, garun horiek, esaten dutenean nekatuta daudela, esaten dutenean ezin detela gehiago, behar dut deskantxu bat, bai? Kontuan hartu behar dela. Eta ordutegietan baita kontuan hartu behar dela zeintzu dira ikasgaiak, hori badakit asko zailagoa dela, baina zeintzu dira karga pixka bat potenteagoak direna lehenengo ordutan jartzea, eta ez bazkaldu eta gero, edo ez azken ordutan. Garun horiek fundituta daudelako. Baina fundituta, batzuk fundituta daudelako benetan. Karo, hauek, 3 horiek erderaz daudenak, ez dira hain zaiak, baina bestea, filosofiako testu badena. Horregi askatzen dizu garunari gehiago, ezta? Errekurtso gehiago. Zuen zeintzu dira oztopoak, alde batetik dekodifikazioan. Zergatik, zuek badaukazue barneratuta kodigoa eta oso ondo dakizue irakurtzen. Baina aldatzen dugunean dekodifikazioa, aldatzen dugunean konbertsio hori egin behar dezunean zure garunak zertan dagon. Dagola aldi berean konbertsioan eta ulermenean, bietan. Baina garuna gehienak non daudela? Momentu honetan, dekodifikazioan, orduan daukala errekurtso gutxiago zertarako, ulermenerako. Eta horrek baita badauka zerikusirik lanerako memoria. Irakurtzen dugun bitartean informazio hori jaso, gero zertarako. Bueltatzeko, esateko hauz, zer da gertatzen dena. Zer da irakurri detena, ulertzeko. Orduan, dekodifikazioa, ulermena. Hori izan dela oztopo bat. Zer da gertatzen dena? Hor, ondo entzuten da edo... Eske, kolpeak, ez dakite hau posible da erregulatzea... Bueno. Ez da? Eske... Orduan, zer da gertatzen dena, hemen oso ondo ikusten dela, hau da pertsona dislexia ez daukana, eta orduan dira ezkerreko hemisferio ez gala sartuko zer gertatzen dago neurobiologia aldetik, baina pixka bat gutxi gora bera ulertzeko ezkerreko hemisferioan atal batzuk aktibatu behar direla, ez direla aktibatzen, hemen ikusten dela aktibatzen dira askoz gutxiago,
bai? Reedukazioa baldin badago eta hori gauza bera gertatzen da, hemengo parte hontan, bale? Beko parte hortan, bale? Eta orduan, reedukazioarekin bai egia dela posible da aktibatzea, gehiago, baina inoiz ez dira aktibatuko normolektor bat bezala. Bale, orduan beti egongo direla hor seinaleak, beti egongo direla zantzuak, beti egongo direla hor ramalazoak, bai? Nik esaten duten bezala. Bale? Orduan, iristen baldin badia gure zentrotara diagnostikorik gabe eta reedukaziorik gabe, bai, honek izango dula irakurketan eta idazketan. Oraindik naiz eta 14 urte izan, naiz eta 15 urte izan, suposatzen dela prozesu hori egon behar dela automatizatuta, ez dagoela automatizatuta. Bale? Orduan ez dagoela ja azteko, ez dagoela beste guztien baldintzen da bezala. Bai? Hori argita garbi utzi behar dela, bai, gero baita lan bat egin behar dela beste ikasle batzuekin. Bai, ulertzeko zergatik egokitzapen horik daudela, bai edo ez. Bai, edo zergatik dutela egokitzapen batzuk bai eta beste batzuk ez. Bale. Zer hor azkar pixka bat ulertzeko, nahiago dut hemen, bale? Bi ibilbide erabili behar dugu irakurtzen degunean. Azten garenean prozesu horretan ibilbide fonologikoa da erabiltzen dena, eta ibilbide fonologikoa da hitza antzematea, bai, errekonozitzen ditugu letrak, orduan da goiroia, behin hitzak lotzen ditugunean, bilatzen dugu gure biltegian hitz hori, eta ja ahoskatzen dugu, bale? Soinuak hitza antzeman, hitza osatzen duten hizkeak aztertu, hizkea bakoitzari soinu bat egokitu, soinuak lotu, hitzari esan nahi eman, eta irakurketa egiten dugu, bale? Grafema fonema hori, konbertsioa, zein da gero behin automatizatuta hori bide lexikoa edo bide zuzena edo ortografikoa egiten deguna ja bigarren, hirugarren mailatik aurrera, bale? Eta ja da, hitz ezagunak edo sarritan erabilitakoak erabiltzen dugu agolpe de vista ikusteko, bale? Pertsona bat agolpe de vista errekonozitzeko marka ortografiko bat izateko hitz batena buruan, garunan, egin behar dugu, irakurri behar dugu 6-8 aldiz, marka ortografiko hori egiteko, bale? Pertsona, dislexia daukan pertsona batek 12-15 aldiz irakurri behar dula. Horrek esan nahi du, nire ez baldin bazait gustatzen irakurtzen, zailtasuna baldin badauzkat, zaila izango dela 12-15 aldiz irakurtzea, hitz bera marka ortografiko hori egiteko. Bale? Orduan, zergatik esaten dut hau? Askotan, irakurtzen dutenean, denbora gehiago beharko dutela. Eta azterketetan edo edozein aktibitatea egiteko, denbora gehiago beharko dutela, bagian igual 2 edo 3 aldiz irakurri behar dituztelako, zertarako oraindik daudelako prozesu horretan, dekodifikazio horretan, eta garunak dagoela dekodifikazioan ulermenean. Bale? Orduan ja azteko ez dagoela besteen baldintza berdinetan. Bai? Zer gertatzen da, zailtasunak daudenean, bai? Bide ortografikoan baldin badaude, bide lexikoan zailtasunak baldin badaude, orduan bide fonologikoa erabiliko dut. Horrek badauka orduan abiaduran izango dula eragina, mantsoago irakurriko detelako, orduan denbora gehiago beharko dutela, eta gero ulermenean baita, zergatik lehen esan dugun bezala, errekurtso guztiak ez daudela ulermenean eta dekodifikazio horretan, bale? Orduan emango dizut informazioa hasierakoa eta azkenekoa, baina igual hor mamiarena ez dizut hainbeste emango. Bale? Irakurketa katzak, zer gertatzen da bide fonologikoan, adibidez, bide fonologikoan edo hori da, zailtasunak baldin badaude. Orduan bide bizuala saiatuko naiz erabiltzen, baina orduan aldatzen ditut hitzak. Aldatzen ditut hitzak, lexikalizazioak egongo direla, bai? Zergatik, ez daukat marka ortografiko hori eginda garunan, eta orduan ezin dut errekonozitu hitza ikusi bezain pronto, bale? Orduan, lexikalizazioak eta akatz gehiago egingo dut irakurtzen detenean, bale? Irakurketan prozesua gogoratu behar degula da dekodifikazioa eta ulermena, biak direla garrantzitsuak, bale? Orduan, zer da dislexia? Bale? Da, jatorri neurobiologikoa dela, orduan horrek esan nahi du beti gertatuko dela, bai, betirako dela, dekodifikazioan, sekuentzia fonologikoan eta hitzkitrazuen pertzepzioan, bale, bereziki. Bale, orokorrean, bai irakurketan, bai idazketan, bale, denbora gehiago beharko dutela, akatzak inkluso kopiatzeko arbeletik akatzak, orduan saiatu eskopiatzen eta ematea kopiak, eskopiatzeko, memoria operatibo eta lanerako memorian arazoak,
etekin akademikoa bajua, ikusten dugula desoreka hori, manipulatiboa eta direnak egin praktikoagoa diren ikasgai eta teorikoa diren ikasgaian artean, bale? Hizkuntzetan, baita, inglesean, bale? Da, hizkuntza gardena ez dena. Bai, orduan baita, kostatuko zait asko, testuak baldin badirat inglesean, kostatuko zait gehiago, bale? Gardena ez delako, ez dugu idazten edo irakurtzen, ez dugula idazten irakurtzen dugun bezala, inglesa, bale? Irakurtzeari eta idazteari uko egitea, eta gero ja frustrazioa, zerreak, tristura eta persistentzia. Hori gertatzen da beti, bale? Ez da bakarrik idazmena eta irakurmenan, baita denboran eta espazioan kontrolatzea denbora. Lehen Begoñak aipatu dula hori, eukitzea horra adibidez, gelan bertan egutegia, baina egutegia hauek behar dutela astekoa, hilabetekoa, 3 hilabetekoa eta urte osokoa, bale? Badaudela ni aurreko gunean egon nintzen ikasle batekin, 18 urtekoa, ez dakizki hilabeteak. Ez dakizki hilabeteak, imaginatu zer suposatzen da hori, ez bakarrik ikasle bati. Ez dakila noiz entregatu behar ditu lanak, ez dakila ebaluazioak noiz diren, zer suposatzen zaion berari hori, baizik eta bere, egunerokotasunean baita. Zer suposatzen dela bidai bai antolatzea, noiz otsailean antolatzen dut edo antolatzen dut maiatzan. Ez da gauza esaten, hilabeteak ezagutzea, noraino, ez da? Erlojua kontrolatzea, zenba denbora daramatzat hemen orain, 10 minutu izketan edo daramat 2 ordu izketan. Orduan, kontrolatzea denbora baita, ortografia, eta ortografia da, beharko badaudela batzuk, beharko dituztela zuzentzaile ortografiko betirako. Kontrol psikomotorra, letra hori disgrafia, memorizazioa eta entzumena. Zehaztasuna, letrarena, idazketa zailtasunak, andamiaje hori egiteko, funtzio ejekutibak, naiz eta printzipioz ez daudela ikututa, baina bai batzutan nola antolatzen ditut ideiak, nola idazten ditut, nola lokailuak erabili, nola andamiaje hori behar deguna, ez da? Hortan, zailtasunak, lexiko urria eta lokailu gutxi, lexiko urria batez ere lexiko berrian, edukiak ikasten ditugu hiztegiaren bidez, askotan, eta orduan hiztegia hitz berri horiek oso abstraktuak baldin badira, batez ere adibidez matematikan edo, kostatzen zaiela, ulertzea ez baldin badegu eramaten manipulatibora edo bizuala edo entzumenera. Beste kanalak ez baldin baditu reforzatzen beste kanalak. Erritmoa, poliki eta nekez, intonazioa, erritmo falta, atzera itzultzea, irakurketa silabikoa, ortografia, ulermena. Eta zailtasun espezifikoa, lehen esan duen bezala, seriazioa, biderketako taulak, hilabeteak, urtaroak, atzerriko hizkuntzak, lanerako memoria, denbora eta espazioan kokatzeko, gustatuko litzaidake orain, lanerako memoria hori, izango dala 2 minututan, baina lehen egin dugun bezala, behar detela benetan zuek haien zapatetan jartzea. Egingo dugu dinamika bat. Eta dinamika hori da, eta ez da broma. Da, diktaketa bat egingo dugu orain, 2 minututan kontrako eskuarekin. Hala, ja, ez daukagu denbora galtzeko. Bai. Ez da broma, ez? Eta ja, azten gara asunak. Asunak da tituloa. Ja, azten gara, asunak. Asunak. Asunak landaretxo batzuk dira, punto. Asunak landaretxo batzuk dira, punto. Lanbidez egiten zaudete, letra ona, Ortografia ez da esan behar, ez da? Punto jarraian. Ostoetan iletxo txiki batzuk dituzte, punto. Ostoetan iletxo txiki batzuk dituzte, punto.
Iletxoak ukitzean izurkari toxiko bat ateratzen da. Iletxoak ukitzean izurkari toxiko bat ateratzen da. Iletxoak ukitzean izurkari toxiko bat ateratzen da. Ateratzen da. Horregatik azala handitzen zaigu. Punto finala. Horregatik azala handitzen zaigu. Punto finala. Horregatik azala handitzen zaigu. Punto finala. Bale, oso ondo. Zertan zegoen zure garunak? Zertan zegoen zure garuna? Zure garuna zertan zegoen? Zerbaitetan zegoen, zertan zegoen zure garunak? Shhh. A ber. Garuna zegoen zertan? Dekodifikazioa, konbertzioan. Nik orain esaten baldin badizuet idatzi dituzuen esaldiak, asunak landadretxo batzuk dira, hostoetan iletxo batzuk dituzte, iletxoak ukitzean izurkari toxiko bat ateratzen da, horregatik azala handitzen zaigu. Beharko zenukete benetan, behin baino gehiagotan esatea, errepikatzea, edo behin entzunda esaldi bakoitza gai zarete idazteko. Zuen eskuarekin. Zuen eskuarekin esan nahi dut. Bai, esaldiz, bai, ezta? Bai, zenbat aldiz errepikatu behar dut, eta ez hainbeste trampa egin dezue, eta mailan beti zegoen baten bat azkarragoa zana, eta orduan galdetu ezue, hor zegona, eta orduan errepikatu du berak. Orduan horregatik ez da entzuten, normalean hau egiten degunean entzuten da asko nola, zer, ate zer, ez dakize, bale, baina karo, izan dezue horre laskarrilla, eta orduan, zegoen konbertzioan zegoen. Ulermenerako, eta testua oso erreza da, baina imaginatu baldin bada filosofiako, edo baldin bada nola heltzen dan elektrizitatea gure etxetara, bai, olako testu bat, bai, orduan ulermenean, zergatik zaudete, dekodifikazio horretan. Bale? Orduan hori da gertatzen dena garun horietan. Dekodifikazioan daude eta aldi berean ulermenean. Apunteak daudenean hartzen, erne daudenean, bai, naiz eta erne eta naiz eta azalpena haoz izan, informazio berri asko, hiztegi berri asko baldin badago, velozidade prozesu horrengatik, velozidade procesamiento horrengatikan, ezin da, baita bai, eta lanerako memoria horrengatikan, ezin da gelditu hainbeste informazioa, lanerako memoria horregatikan, ikututa dagolako. Eta orduan, behin baino gehiagotan beharko dutela informazio ematea modu desberdinetan. Jasotzeko modu desberdinetan, kanal desberdinak erabilita, eta horrela, asko hobeto ulertuko dutela informazioa. Baina, hau gogoratu, daukagunean ikasle hauek, eta hori behar dutela bere, denbora behar dutela, mantxoagoa dira ikasleak, pixka bat mantxoagoa egin behar dutela dana, bai, velozidade procesamiento horrengatikan mantxoagoa delako, eta orduan gogoratu ariketa hau, bai, zuei zer gertatu zaizue, eta lehen bezala gogoratu, orduro, egunero, astero, hilabetero, 16 urtez, zuen kasuan 4 urtez, bai, eta batzuk adibidez hori diagnostikatu gabe, orduan datozte baita oso ikututa ja. Eta egin behar dana da, aurkitu dutela lanbide heziketan, ostras, beste modu badala. Egia dela ez da eskola tradizional modukoa, beste metodologia badezue, beste gauzak erabiltzen dezue. Hau pasako ez bezala, benetan ez daukagola hainbeste denbora. Fijatu hor
nuntz dauden autoestimaldean, nago nahazmenean, nago azerrean, ezeskotasuna, antzietatea, etzipena, depresioa, gero eta bajuago egon, orduan eta zailagoa, lan gehiago egin behar dugu ateratzeko hortikan. Bale? Eta hau da garrantzitsua da, bai? Gero ja, bai. Hasiko gara orain, pixka bat, Carmenek emango dizue, idurekin lotuta, adibide batzuk ikusi ditugu, zeintzu dira baliabide horiek, errekurtso horiek erabili ditzakezue, baina kontuan hartu behar dugu, Einstein esan duen esaldi hori. Bai? Bueno, orain ja aurkitu dutela arrain bat. Bai, Carmenek gai dela, zuaitzkak, igotzeko, orduan aldatu behar dugu esaldia, baina bueno. Momentuz baliagarria dela. Orduan, non dauden nire arrainak, zeintzu diren nire arrainak, nire gelako arrainak, zein da dislexia daukana, zein da TDAH daukana, zein da oso ondo ezagutu zuen ikasleak, bai? Oso ondo ezagutu. Izan daiteke, baita, momentu txar bat pasatzen ari dela. Zerbaitengatik, bai? Eta orduan baita beharko dula errekurtso horiek, besteak erabiltzen ditun errekurtso horiek, bale? Zer da zuaitza? Zuaitza metodologia, nire metodologia, nik erabiltzen dut metodologia gelan bertan, nik erabiltzen ditut jarduerak, nik erabiltzen ditut azterketak, dira zuaitz bat nire ikaslentzako, edo da zuaitz bat baina daukana diana batzuk bera igotzeko eta pasatzeko batera bestera. Errekurtso horiek ditula. Bai? Ditu egokitzapen unibertsalak, ditu egokitzapen osagarriak, ditu espezifikoagoak. Bai? Orduan zein da zuaitza, bai, badagola zuaitza eta zuaitza baliagarria da, edo benetan oztopo bat da ikasle hauentzat. Bale? Eta, la pregunta del millón, zer egin dezaket? Bale? Zer egin dezaket? Bale? Idu, eta hau da, idu, pixka bat handituko dugu, eta hau da, idu azken bertsioa euskeraz, 2024koa. Ba, idun gertatu dana zan, lehen zan 2.2 eta hau da 3.0. Bale? Hau da ja azken bertsioa egin zutena iaz eta itzuli degula, bale? Eta hor dagola, izango dezue. Bale? Eta orduan ja Carmenek hasiko dela, hemen pixka bat handiago, hori da, bai? Ikusten dezuen bezala berdinala, sarbidea laguntza eta funtzio betearazleak, berdea dala motivazioa, konpromes bai, horrekin daukala zerikusia, moratua da irudikatzeko, nola aurkezten dut nik materiala, nola aurkezten dut nik edukiak, nola lantzen dugu eduki horiek, eta ekiteko eta dirazteko, nola ematen dieta aukera, haiek ikasi dutena edo dakitena bueltatzeko, lan pixka bat laburpena eginda. Eta hori. Carmen Anderson. Carmen Anderson, dislegiko irakaslea. Orientatzailea, baita, bera Zelanda berrikoa da, orduan inglesez irakaslea, orduan zegoen aukera edo inglesez, edo erdera zentzuteko. Orduan, gero, berak proiektu batzuk aurrera erametan nahi da, lanbide heziketako zentru batzuekin, Gipuzkoan bertan, idu eta lanbide heziketa. Eta ja, aurten adibidez da, 3. urtea zentro batean, eta beste 2 zentrokin hasi dela baita aurten. 20 ordukoa, ikastaroa, eta da hori idu eta dislexia eta beste ikusten direla baita berariazko ikasailtasun batzuk. Orduan, berak errekurtsoei buruz hitz egingo dizue. Eskerrik asko eta lehen esan dugun bezala, edo zein gauza behar baldin badezue, edo emaila, edo telefonoa. Bai? Ok, kaixo. Vamos a cambiar de idioma, lo siento mucho. El euskera es mi asignatura pendiente. Pero bueno, cuando tengo tiempo. A ver, sí, idu. Voy a
coger lo que ha dicho Arantxa un poco y no voy a hablar directamente de las pautas de DUA. Lo que voy a hacer es mirar un poco lo que necesitan el alumnado con dislexia, ¿no? Ya que tenéis una idea de lo que supone la dislexia, tanto en el cerebro con la lectura y también en los estudios, habéis hecho la dinámica de escribir y experimentar algo parecido a lo que es la experiencia de un alumnado con dislexia, pues vamos a mirar cómo se hace para que llegamos al alumnado con dislexia en clase, ¿no? Ahora, tengo que decir, yo soy bióloga y lo de Einstein está muy bien, pero yo estudié mis estudios doctorales en un manglar en Hong Kong, donde sí hay algunos pececitos que son capaces de subir árboles, ¿vale? Sí, pero Einstein no lo sabía, pero yo sí. Entonces, a ver, vamos a mirar el tema de las barreras que se presentan en el alumnado con dislexia, igual que los árboles para estos pececitos, ¿vale? Entonces, vamos a mirar un poco. Imagina que tenemos materiales, en este caso, pues materiales sobre el espacio. Tenemos, en el primer ejemplo, pues tenemos un texto en blanco y negro, pues algunas imágenes, el texto un poco denso, ¿no? En el segundo, pues vale, pues algunas imágenes en color, pero también el texto un poco comprimido. Y en el tercero, más imágenes y más color, ¿sí? O sea que tenemos 3 ejemplos de textos que se podía utilizar en clase. ¿Cuál sería el más adecuado? Claro, más imágenes. ¿Por qué? Porque la vía más eficiente para aprender para una persona con dislexia no es la lectura. No quiero decir que no tiene que leer, pero para llevar o mejorar la accesibilidad al contenido, los textos tenemos que tener mucho cuidado, no solo para el alumnado con dislexia, el alumnado con TDA también, con TEL, con otros trastornos de aprendizaje, ¿vale? Entonces, ¿qué hacemos? ¿Qué es que necesitan? A ver si voy bien. Sí. Pues mira, olvidamos un poco por ahora lo de la pauta de DUA de percepción, ¿no? Vamos a mirar, ¿qué podemos hacer? Pues primero, yo creo que Begoña también ha hablado de eso, los formatos de los textos, ¿no? O sea que vamos a tener mucho cuidado con la tipografía. Arial, Verdana, Century Gothic, los que no tienen flequillos, o sea que Times New Roman, no. ¿Vale? Lo que son más limpios, más redonditas, ¿vale? Luego, el contraste, cuidamos mucho el contraste. Algunos tienen en Inglaterra se utilizan mucho las plantillas de unas láminas de colores para mejorar la lectura. No sé si hay un aval científico en eso, pero algunos juran que sí funciona bien, ¿no? Entonces, cuidar un poco el contraste entre el fondo y la letra. Y también utilizar colores y negrita para destacar el vocabulario. Voy a hablar un poco de eso más adelante también. Podemos utilizar textos en voz. Y hay muchos programas que nos ayudan a convertir textos en voz. ¿Es trampa? No. ¿Qué hacemos? Estamos mejorando la accesibilidad al texto, al contenido, al alumnado que tiene dificultades con la lectura, ¿sí? Sé que hemos escuchado en la asociación mucho que dicen que no deberían escuchar los textos porque es hacer trampa. No, lo que estamos haciendo es mejorar la accesibilidad, ¿sí? Vale, o sea, hay muchos programas. El Iracule Digital es uno que es una extensión a Chrome que convierte los textos en voz, maneja euskera, hay varios otros también, ¿no? Luego, la conciencia fonológica y la parte, la léxica del tema. A ver, en mi otra vida doy clases a profesores que tienen que dar sus asignaturas en inglés, ¿no? Y hablamos mucho de CALP, que son las siglas de Cognitive Academic Language Proficiency. ¿Qué quiere decir? Quiere decir que todo el alumnado, tiene que controlar el vocabulario técnico de su tema,
¿vale? Por ejemplo, si yo os digo la palabra fotosíntesis, ¿qué surge a la mente? Plantas, eso es, sol, conversión de energía, ¿no? Sí, ¿no? Todo eso. ¿Se puede hablar del proceso de fotosíntesis sin decir la palabra o sin conocer la palabra fotosíntesis? Malamente, ¿no? Las palabras, el vocabulario técnico es el vehículo del conocimiento. ¿Qué hace mal lo que ha dicho Arantxa? ¿Qué hace mal el cerebro con dislexia? Memorizar ese vocabulario. Entonces, para el alumnado, en las píldoras de información que damos en el TASI, ¿no? En los retos, si les ayudamos en el aprendizaje del vocabulario técnico, que al final en el mundo laboral lo tiene que controlar, ¿no? Más allá de aprobar los exámenes. Y tengo que decir que el alumnado que no tiene un manejo decente del lenguaje técnico, fracasan. ¿Vale? Entonces, si les ayudamos con la parte léxica del tema, pues muy bien. ¿Cómo se hace? Mogollón de ideas. Hay Kahoot, hay Quizlet, hay los flashcards que se puede hacer en goconqr.com. Hay un montón de recursos que nos podemos proporcionar al alumnado para ayudarles con ese aprendizaje. ¿Vale? Y luego, claro, hay otras vías para meter la información en la cabeza. Por ejemplo, los vídeos, ¿no? Y hay, bueno, en eso la IA es nuestro amigo. Porque, hombre, lo que no puede hacer ahora, y es un poco confuso también, porque cada vez que entras, cambian las cosas, mejoran las cosas, o hay que pagar o no pagar, que también influye, ¿no? Pero hay muchas herramientas disponibles ahora, y si tengo tiempo os enseño un par, ¿vale? A ver si me meto en medio. Gafas necesito. Don't leave home without them. Por ejemplo, pon esto, por fin. Por ejemplo, empieza con el... ¿Sabías que un motor de combustión interna convierte aire y combustible en movimiento? Mira, un vídeo sobre el motor de combustión interno, que estaba trabajando con un profe de FP el otro día. A ver, está en castellano, se puede trabajar, utilizar otras aplicaciones para poner subtítulos en euskera, más o menos bien, ¿no? Pero lo interesante es que lo hemos hecho interactivo. Cada vez que he puesto una pregunta, tiene que responder, ¿no? Estamos trabajando por vía visual, por vía auditiva y también trabajando el conocimiento y el aprendizaje de la terminología y los conceptos del tema. Cómo funciona un motor de combustión interna, ¿vale? Pues mira, quitamos esto porque no tenemos tiempo de enseñar todo. Pero mira, si bajas un poco, 2 minutos, vale, pues baja un poco. Ves que, bueno, he puesto un montón de preguntas en un vídeo de 26 segundos. O sea que está muy bien. Y se puede coger enlaces de YouTube y meterlo y poner interacción. Vale, ahora por favor vamos a... sí, este. Vale, imágenes interactivas. Haces clic en BAT, por favor. Mira, una explicación de cada fase del motor de combustión interna, ¿no? En lo cual lo puedes meter vídeos también, o audios. Otra vez, estamos buscando otros canales de meter la información en la cabeza que estamos ayudando la accesibilidad a la información. Vale, quitamos esto y vamos al Notebook LM. No sé si probablemente conocéis Notebook LM. Sí, ¿no? Una maravilla. He puesto un par de recursos en la parte fuentes, ¿no? En la izquierda,
Y si toques, por favor, lo de los 4 tiempos. Mira lo que no, abajo, sí. Mira, la infografía que ha hecho sobre la misma materia, ¿no? Es visual, tiene explicación, tiene colores, tiene un poco de texto también, pero es mucho más accesible que leer un texto enorme. Sí. Entonces, ¿qué estamos haciendo con todo eso? Estamos ayudando al alumnado con dislexia a aprender el material y el contenido que tiene que aprender para aprobar nuestro curso y ser una persona efectiva en el mundo laboral. Vale. Quiero añadir una cosita, y eso es que a mí me parece muy importante conocer los Oztopoac, las barreras, en todo el alumnado que tenemos en cada clase. ¿Por qué? A ver, siempre dicen, pues en la famosa JPP, por ejemplo, una de las pautas recomendadas para alumnado con dislexia es, pues en vez de hacer un escrito, hacer una presentación oral. Pues muy bien, pero si ofreces esa opción a toda la clase y hay un alumno con mutismo selectivo, por ejemplo, pues les vas a matar. Entonces, las pautas para un perfil de alumnado no necesariamente sirven para todos, ¿no? Entonces, quiero dejar ese comentario también para que no haya confusión. Tenemos que conocer el perfil, los Oztopoac, las barreras que se presentan en cada clase y buscar las herramientas, que son miles ahora y mejorando cada día, para ayudarles a superar estas barreras. Y no tengo nada más que decir. Ya está. Vale. Miles, Ker.